Ezin ahaztu, HTren aurka gogotsu aritu eta orain espetxean dauden guztiak. Txalo bat beraientzat. Inork ez du, diru goseagatik, Amanurra eta gure arbasoen izerdiak sortutako ondarea suntzitzeko eskubiderik. Soilik uzten den borroka galtzen delako eta txikizioak aurrera jarraitzen duenez, erraustegia, frackinga, argindan autopista, animo guztiak da segi Amanurraren defentsan tinko eta egin irriparre borroka honetan ere irabazi egingo deguta.